Gero dau, errotean partea. Errotia gero. Errotea bera bakarrik dago, ez da? Erdien sorrontzako partekoa. Bai, bera bakarrik dago. Limitien aurretik errekik ebaik ezo, mandapari beren partien, konportia ez, zerien, bai. Errotia, bigarrena. Eta besterik, zer da? Behien ez da besterik. Hortxa azten diezdeko etxik. Alberti genetigora, zuetzak, espinenek atia, da, gero erdiko errota dago. Ze errota goizen behien da hozien, da erdiko errota honek. Hori da martxan dagoena. Bueno, martxan onzuak inon da baina. Eta goiko eta beko errotak ja horrik ez dauz, ez da? Ez, beku ebe errotie panadeiz izana. Honaxe guzoitan hartzen duen parien bekaldin baina lehen durongo zan, izorreta. Errekin handik aleti daute. Eta goiko errota, hango izen dauena, Samarko dantza, abezorrontza da. Abezorrontza da, baina oin dau itxik. Bai, oina akaute da, bai, etxi utzutzi da. Utzutzik. Hori zorrontzako zabalena erosen bideu.